Neskek eta mutilek ikasketa berdinak hautatzen aldituzte. Ze eragin dauka generoak ikasketak hautatzeko orduan? Bergarako udalak, emakunderen laguntzarekin, diagnostiko bat egin du galdera horien erantzuna ezagutzeko. 3 alderdiren inguruan galdetu zaie herriko 13 eta 18 urte bitarteko 635 gazteri, horien familiei eta ikastetxeetako profesionalei. Neskek eta mutilek lanbide desberdinak hautatzeko joera aldute? Zein faktorek dute eragina aukeraketan? Lanbideen inguruko estereotipo, mito, genero oztopo eta uste okerrik ba aldago? Erantzunetatik hainbat ondorio atera dira, nabarmenenak ondorengoak. Ikasleek eta familiek uste dute ikasketak aukeratzerakoan generoak ez daukala eraginik. Familia gehienek nahi dute beren seme-alabek gustatzen zaien lanbidea aukeratzea. Ikasleek eta gurasoek uste dute lanbidearekiko zaletasuna pertsona bakoitzaren araberakoa dela. Hala ere, eztabaida taldeetan nabarmendu dira zenbait joera. Neskei, oro har, erakargarriagoak egiten zaizkie osasun zientziak, arteak eta gizarte arloa. Mutilek aldiz nahiago dituzte heziketa fisikoa eta kirola, ikasketa teknikoak eta teknologia. Gaitasunei dagokienean antzerako zerbait gertatzen da. Gurasoei eta ikasleei iruditzen zaie pertsonaren araberakoak direla, baina oro har, familiek uste dute neskek gaitasun sozialak dituztela batez ere eta mutilek fisikoak eta kirolarekin lotutakoak. Ikastetxeetako matrikulazio datuetan nabari dira hainbat desberdintasun. Batxilergoko ikasleen artean, zientziak eta teknologia nahiko parekatuta ageri dira. Giza eta gizarte zientzietan aldiz, neskak askoz ere gehiago dira. Lanbide heziketan kopuruak oso desberdinak dira zikloaren arabera. Nesken eta mutilen arteko oreka mantentzen den arlo bakarra administrazioa eta kudeaketa da. Ikasketa teknikoak eta teknologiarekin lotutakoak maskulinizatuta daude. Eta gizarte eta kultur zerbitzuak aldiz guztiz feminizatuta. Lanbide orientazioan joera bat nabari da. Neskak pixkanaka ikasketa maskulinizatuetara bultzatzen ari dira, baina mutilak ez dira hainbeste gerturatzen ikasketa feminizatuetara. Gizarte mailan ere, errazago barneratzen ari gara, nesken sarrera ikasketa guztietan. Zer esan nahi du horrek? Rol eta estereotipo tradizionalak mantentzen direla, eta horregatik lanbide batzuetan emakume gehiago eta besteetan gizonezko gehiago daudela. Familiek, orokorrean, ez dutela ikusten generoak eraginik daukanik beren seme-alaben etorkizuneko lanbidean. Neskak arlo tekniko eta teknologikoetara hurbiltzen ez badira, lan aukera ugari galduko dituztela etorkizunean. Mutilek ez dituztela beren buruak ikusten zaintzarekin, heziketarekin eta osasunarekin zerikusia duten lanak egiten. Panorama horretan guk zer egin dezakegu? Hasteko, rol eta estereotipoen inguruan hausnartzen jarraitu. Horretaz gain, neskei ikasketa maskulinizatuak eta mutilei feminizatuak egiteko aukera daukatela erakutsi. Eta batez ere, genero desberdintasunak amaitzeko bidean segi. Bergarako udala.